Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur azaroak 5 asteartea elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Nerea Arriola aktorearekin egongo gara hizketan. Bihar azaroak 6 Olagarroa antzerkia egingo dute Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7etan eta honen inguruan hitz egitera dator Nerea. Baina hauekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1512an, Nafarroako armadak Iruña inguratu eta murruei eraso egin zien, lurraldea konkistatzen ari ziren gaztelarrak hiritik kanporatzeko asmoz. Urte batzuk geroago, 1853an, Kubako Matanzasen esklaboek matxinada abiatu zuten, Karlota buru. Egun berean baina 1923an Euskal Autonomia Estatutuaren erreferenduma egin zen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Eta bukatzeko 1971an Picassoren hainbat lan suntsitu zituen eskuin muturreko talde batek Madrilen. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Gaur, asteartea, Mendillorriko liburutegian arratsaldeko 6:04 ipuin kontalaria egongo da euskaraz. Iluntasunean argi bat piztu da izenburuarekin. Ipuin ordua eta gehiago ere Bentura Ruizekin. Asteazkenean, alde batetik, Olagarroa izeneko antzerkia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan. Antzerki aroak eta tipiak antzeztutako obra da, eta herri bateko 3 emakume, Olatz Beobide, Maitane Perez eta Nerea Arriola, eta Olagarro bat dira antzezlanaren ardatza. Helburu bakarra dute, gorputzetik, plazeretik eta fantasiatik datozkigun erruak txikiak ala handiak astintzea. Arratsaldeko 7etan Nafarroako Antzerki Eskolan, sarrerak txarteldegian eta online. Beste alde batetik, Rifka honengatik eginen dugu dantza liburuaren aurkezpena egongo da Labagunean. Rifka honengatik eginen dugu dantza Mohamed El-Kurden liburua euskaratu du Eider Beobidek. Liburuaren aurkezpena egingo dute Beobidek eta Xalba Ramirez musikariak, arratsaldeko 7:30 Laban. Gainera, Antsoaingo kultur aroaren baitan, pribatutasuna sarean tailerra antolatu dute. Kultura digitalean ezinbestekoa den norberaren segurtasuna zaintzeko oinarrizko kontzeptuak eta eskura dituzten baliabideak erabiltzen hasiko dute gazteek. 12 eta 25 urte bitarteko gazteei zuzenduta dago jarduera, doakoa da eta Harrobi gaztelekuan egingo da. Ostiralean, Arturo Kanpion abesbatzaren emanaldia egongo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Arturo Kanpion abesbatzaren 20. urteurrena dela eta emanaldia egingo dute Txandreako biltokin. Arratsaldeko 8etan hasiko da emanaldia. Larunbatean, alde batetik, Manpin jaialdia Tomasitaren etxe kaskorra egingo da Mendillorriko Zibiboxean. Hainbat espazioren azterketa sensoriala proposatzen da. Helduek eta aurrek harreman afektiboak eta fisikoak elkarrekin esperimentatuz materialetatik eta egitura espazialetatik abiatuta. Talde jolasean aritzeko esperientzia honek halaber erakutsi nahi du artelana bizitzarekin lotua dagoela. Beste alde batetik, aurrentzako joskintza tailerra egingo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Aurrentzako joskintza tailerra antolatu du biltokik. 10 aurrentzako tokia egongo da eta aldez aurretik izena eman behar da. 8-12 urte bitartekoei zuzenduta dago eta tailerraren prezioa 10 eurokoa da. Goizeko 10:30 ordu batak eta erdi bitartean egingo da ikastaroa. Jarraian, Antsoaingo bizilagunek Printze Txikia liburuaren irakurraldi publikoa egingo dute goizeko 11etan. Irakurketa jarrai eta banatua egingo da, ekitaldi herritarra baita. Udaletxeko bilkura aretoan eta hitzordua eta adin guztiei zuzenduta dagoen doako jarduera da.
Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak eremu tentsionatu gisa adierazitako 21 udalerrietan mugatuko du alokairuaren prezioa. Gobernuak prozesuaren izapideak hasiko ditu eta 2025ko apirilean amaitzea espero du. 12 herri daude Iruin herrian. Prezioen igoerari muga jarriko dion hirugarren erkidegoa da. Argazki nagusian, polizia bat paiportako zubi baten garbiketetan. Titularrean, umeko buruak esan du mazonen bere esku hartzea geldiarazi duela. Azaldu du ezin direla larrialdi eremu batean sartu erkidegoaren baimenik gabe. Feijóo larrialdi nazionalaren alde agertu da, krisiaren kudeaketa generalitateari kenduko liokeelako. Nafarroako kolektibo erakunde herritar eta enpresen laguntza oldea dago. Eskuineko argazkietan Kamala Harris eta Donald Trump ditugu. Titularrean mundua estatu batuetako hauteskundeen zain, favorito argirik gabe. Diario de Navarraren titular nagusian, Iruñeak eta 20 udalerri gehiagok alokairuaren prezioa mugatuta izango dute 2025ean. Nafarroako biztanleriaren 78% biltzen duten herrien arabera hasten da, etxebizitza. Argazki nagusian, VDR enpresako langileek Aldaiara joateko erabili zuten makineria kargatu dute. Titularrean, Nafarroako makineria laguntzeko. Herriberri eta VDR enpresek borondatez eginen dute lan zonaldean. Paiportako gertakarietan parte hartu zuten hainbat pertsona identifikatu dira. Goiko berrietan, alde batetik, atezateko hondakinak landabenen. Beste alde batetik, Ibai Azurmendiren bizitza kardiopatiaren ondoren. Bukatzeko Ruben Garzia Painportako lokatzetan. Gararen titular nagusian, Nafarroako 21 udalerri non biztanleriaren 70% inguru biziren, tentsioz betetako etxe bizitza eremu izendatuko dira. 5.000 biztanleko gutxieneko muga aplikatu da herri berriak sartzeko, baina atalase horretatik beherako eskaerei erantzungo zaie. Argazki nagusian, haur bat dugu zako batzuen gainean eserita. Titularrean, Gaza iparraldearen kontrako setioa hasi zenetik 1800 lagun hilditu Israelek. Ezkerreko berrian, Quincy Jones hilda, bere sustraiak utzi ez zituen musikaria. Eskuineko berrietan, alde batetik, herrialde valentziarrak danaren okerrena pasatzen du, eta orain krisi humanitarioa jasaten ari da. Beste alde batetik, AEBek Trump eta Harrisen artean aukeratuko du, mundua begira dago. Gainera, Alberto Pradillaren analisia dugu, Mexiko harresiaren beste aldetik adi. Azkenik editoriala atala dugu, Asperen kontrasainkorraren eta aurreikusi ezin denaren artean. Berriaren titular nagusian, Jaurlaritzak kulturaren euskal sistema indartzea jarri du aurrekontuen helburuen artean. Kultura sustatzeko programak 43,8 milioi euro izango ditu 2025ean, iaz baino 9,1% gehiago. Ogasun eta finantza sailak 150 milioi euro erabiliko ditu, 4 enpresa estrategikoren akzioak erosteko. Argazki nagusian, Kamala Harris eta Donald Trump ditugu elkarren artean seinalatzen. Titularrean, atzera buelta edo jarraipena. Oso lehia estua espero da gaur AEBetako hauteskundeetan, Donald Trump presidente ohi errepublikanoaren eta Kamala Harris presidente orde demokrataren artean. Goiko berrian, Daniel Elezkanoren hitzak ditugu. Ohorea izan da pilotari profesionala izatea. Eskuineko berrietan, alde batetik, Mikel Pagadik lehen eleberria kaleratu du. Bisita, zientzia fikziozko satira. Beste alde batetik, Nafarroako 21 udalerri tentsio handiko eremu izateko prozesua hasiko dute. Jarraian, Jalila Tamala Memoria Mediterranea elkarteko ekintzailearen hitzetan, Mediterraneoan hiltzen eta desagertzen direnak gizakiak dira, ez zenbaki hutsak. Amaitzeko, urpean dauden guneak arakatzen hasi dira Valentzian, gorpu bila. Euskal Herria irratiaren titular nagusian 27 gazte deklaratzera deitu dituzte Lizarrako festetan txosnen alde protesta egiteagatik. Puiren jaitsieran txosnen lekualdatzearen kontra protesta egin zuten Lizarrako gazteek abuztuko festetan.
Zinegotziek ez zuten elizkizunen ondorengo ibilbidea egin aldarriak ekiditeko. Foruzaingoak orain ikerketa abiarazi du gazteen kontra. Eskuineko berrietan, goikoan, atez ateko zabor bilketa ekarriko du mankomunitateak Landabenen. Iruñerriko mankomunitateak zabor bilketa sistema berria probatuko du Landabengo industrialdean. Kaleetako zaborontziak kendu eta enpresetan atez ate jasoko dituzte lantoki bakoitzak sortutako hondakinak. Behekoan, hezkuntza publikoko sindikatuek egindako proposamenari erantzun bat emateko konpromisoa eskatu diote kontseilariari. Azaroaren 11an ezarri zuen hezkuntza departamentuak mahai sektoriala naiz eta sindikatuek lehenago bildu nahi zuten. Egun horretarako gai zerrenda aldatzea lortu duela adierazi dute hezkuntza publikoko sindikatuek. Proposamenak aztertu eta baloratzetik harago sindikatuek mahai gainean jarritakoei erantzun bat emateko konpromisoa nahi dute Carlos Jimerorengandik. Horrez gain, departamentuak dituen neurri zehatzen aurkezpena ere exigitu dute. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, eguraldi lasai eta epelak jarraipena izango du. Goizean goiz, barnealdeko leku batzuetan lainoa sortu da eta hegoaldeko zenbait tokietan luze iraun dezake. Gainerakoan, goizean goi hodei batzuk agertuko dira, baina arratsalderako desagertzera egingo dute eta giro eguzkitsua gailenduko da. Goizean, oraindik hegoaldeko haizea bixi ibiliko da eta tenperatura maximoak ezer gutxi aldatuko dira. Arratsaldean haizeak indarra galduko du eta kostaldean brisa ibil daiteke. Asteazkenean eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Goizean lainoa sor daiteke eta behe-hodeien tarte batzuk agertuko dira, baina ordu askotan eguzkia izango da protagonista. Goizean hegoaldeko haize suabea ibiliko da eta eguerdi inguruan eki edo ipar ekialdera egingo du. Tenperaturan ez da gorabehera handirik izango eta maximoek balio epeletan jarraituko dute. Kaixo, lehen esan bezala orain Nerea Arriolarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo, hementxe. Donostik nago bertan, baina bueno. Online egotearen abantailak, ez da? Hori da. Bueno, bihar Iruñera zatoz, Nafarroako antzerki eskolara, ez da? Olagarru antzerkia egitera. Hori da, bai, atxaldeko 7 izango da. Hori Nafarroako antzerki eskolan, eta han elkartuko gera. Eta, gonbidatuak zaudete, mundu guztia, noski, tortzera. Mila esker. Bueno, horrekin sartu baino lehen, kontatu iguzu pixkat zure inguruan. Noiz hasi zinen aktore moduan. Bale. Ni aktore bezala, nik ikasi nun txikitatikan leku batean antzerki eskola bat zegona, orduan esan daiteke betidanik egon naizela antzerki munduan sartuta. Baina, profesionalki esan daiteke, duela ja urtetxo batzuk formakuntza akademikoa eduki nula, eta horra hasi nintzen gauza desberdinak egiten, antzerki munduan, ikusentzunean, bereziki azken aldian ikusentzunean, pelikula batzuk, hemen oso famatua den Goazen telesailan ja bigarren denboraldian, eta holaxe, baina esan daiteke betidanik egon naizela antzerkiarekin lotuta modu batean edo bestean. Ikasketa ofizialak dira erizaintza ikasi nula, eta egon naizela lanean urte askotan ospitalean, hemen Donostiko ospitalean, baina beti eduki dut nire egunerokoa antzerkiarekin lotuta. Orduan, esan ofizialki ez dakit, baina esango nuke betidanik nabilela antzerkian. Eta orain bakarrik aktore moduan zabiltza edo erizaintzan ere? Ez, ja pandemiaz geroztik ja erizaintza ustea erabaki nun, eta orain bertan nabil aktore bezala eta antzerki irakasle bezala. Leku desberdinetan, bat nik ikasi nuen lekuan, Zuruela antzerki eskolan, eta gero ere Donostin dauden beste leku batzutan, bai txikiei, bai nerabei eta helduei ematen. Eta nola eman zenuen pausoa?
Iruditzen zait bastante modu naturalean izan zala. Gertatu zan, nik konpaginatzen ditu nire bi bizitzak, zeren erizaintza lanean ari nintzen bitartean ere, antzerki ikasketa pixkatxo bat sakonagoak egin ditun. Orduan egon nintzen garai batean bi gauzak aldi berean egiten. Eta bueno, horrez geroztik, hasi zitzaidan lan ateratzen, gero parte hartu nun, Supertxope deitzen zen fikziozko youtuber batean, hori gorpuztu nun, eta horrekin ere, hasi zitzaidan lan pixkatxo bat gehiago ateratzen, eta pandemia eta gero, justo, Osakidetzan kontratu amaitzen zitzaidan, eta ikusi nun, itzela aukera. Eta esan nun, begira, igual da momentua stop bat egiteko bizitza horri, eta saiatzeko beste lekutikan zerbait egiten. Eta, oraingoz hor nabil. Gero, gerokoa bizitza buelta asko ematen ditu, orduan, jungo gara ikusten. Bai. Eta momentuz pozik hartutako erabakiarekin. Egia esan ditu bere alde onak eta bere alde txarrak, adibidez, beste lanak soldata aldetikan egonkortasun bat ematen zuen, lan honek ez du ematen. Baina beste alde batetikan ere, badaude beste satisfakzio batzuk, adibidez irakasle bezala oso politak direnak, jartzen zaitu beste leku batean, ikasten duzu pilo bat ikasleekin, denbora guztian egomartzea zure burua, ez? Zer gehiago, zer berria, eta gero kreatibidade aldetikan, zer ikusirik ez. Lehen, itzaliago egon, ez dakit nola esan. Orduan, bai. Gauza guztia bezala, gero estres maila handiagoa da. Edo, ez da handiagoa da, desberdina. Orduan, holaxe, poliki. Ez da igual agian hain monotonoa lana. Ez da bat ere monotonoa, ez da egonkorra, ezin dezu epe luzera begiratu, dena dira proiektuak, eta, horrek daukan alde ona niretzako da, denbora guztian izan daitekela oso emozionantea kreatibidade perspektibatikan, baina bestalde batetikan psikologikoki pixkaten zailagoa da, zeren da denbora guztian benga, ez? Gehiago lan mentala handiagoa. Baina, gauza guztiek dauzkate, bere gauza onak eta bere gauza txarrak, baita ere nik ikasi dudana da momentua aprobetxatzen, eta biharkoak. Eta gaur ikasten duguna, biharko baliagarri izango da, eta listo. Esan duzun bezala, azkenaldian ikusentzunean aritu zara, zergatik aldatu zara o aldatu zinen antzerkitik ikusentzunera, edo zergatik eman zenuen pausu hori? Egia esan, mundu honetan bi gauzak aldi berean doaz. Ez dute esango aldaketa bat denik da, nun dagoen lana, azken batean, ezta? Eta aukerak sortu zaizkit, eta aprobetxatuko ditut, azken batean denak dira interpretazio lan bat. Aldatzen da kodigoa, hori bai, aukeratzeko eskatuko bazenidan, maitasunagatik antzerkia aukeratuko nuke beti, ikusentzuna baina egia da ikusentzuna baditula gauza batzuk oso interesgarriak direnak. Lana beste modu batean egin behar da, tempoak beste batzuk dira, akatzen bat balin badago errepikatu daiteke, igual antzerki batean, depende ze ikusentzunezko proiektu ere, baina igual antzerki batean aurre prestakuntza denbora gehiago dago ikusentzunezko eduki batean baino, baina bai, ez da aldaketa da, momentu honetan, igual lan gehiago eduki dudala, zeren ja hori ere amaitu da, ikusentzunean antzerkian baino. Alaren ez kexatzen, Hau da, esan nahi dut, antzerkian ere, olagarroarekin daramazkigu ja hilabete batzuk, gora eta bera, eta orduan, begira. Alba da dena. Eta lan egiteko moduari ondo moldatu zinen? Nun, ikusentzunean, antzerkian? Ikusentzunean. Ikasi barri zanon, zeren... nik ez dut inbesteko praktika hortan. Ni azken batean antzerkitik nator, ni holtzatik nator, zuzenetik nator, dena handia egitetikan, mugitu alizatea espazio batetik bestera bastante askatasunean,
beti ere ensaiatua dago horretan, eta ikusentzunean aldatzen dira kodigoak derrepente, ez? Daude, helengo plano general bat, gero igual plano motz bat, gero mugimendutikan izan behar du oso prezisoa, zeren igual egiten da zuela, eta ja aldatzen da planoa. Eta, bueno, bai, ikasi behar izan gero mikro bat dukitzea, daukat ohitura bat batzutan, hemen egiteko bularrean, eta gizergatik, hori ezin egin. Edo bai, ezin nuen fisikoki espresatu antzerkian ohitua nagoen estiloan, den izan martzan kompaktuagoa, eta bueno, ni oso espresiba naiz aurpegiz, zeren nire formakuntza asko oinarritu da klaunean. Orduan klaunean aurpegia oso garrantzitsua da, eta claro, kamera daukazunean plano motz batean ez da behar hainbesteko espresibidadea, orduan, bueno, pues, pixkatxo bat fintzen egon martzera poliki-poliki, ikasi beharrezu kodigoa, azken batean. Eta, bueno, Olargarrura bueltatzen, bihar egongo zarete hemen Iruñean, azaroak 6, arratsaldeko 7etan, eta, bueno, zer kontatzen du antzerki honek? Bale, antzerki hau, bueno, esplikatu gut igual hondik sortu zan, zeren zerikusi handia dauka, hau hasi zan guretik sortua bekari esker. Guretik sortua beka izaten da udalbiltzak ematen duen sorkuntza beka bat, eta helburua da bai uste direla antzerkia, idazketa, komikigintza eta uste laburmetraia, eta helburua da, bueno, udalbiltzaren barruan parte hartzen duten udalerri desberdinetan iristea sorkuntza edo hori. Ordan guri eman ziguten, eta gu planteatu genuen errua kontzeptu bezala garatzea. Eta tokatu zitzaigun, zeren bekaren barruan izaten da, tokatzen zaizu leku batean garatu behar izatea zure proiektua. Eta guri tokatu zitzaigun Zumaian. Eta Zumaian, bueno, pues horrein genitun bilera batzu bertako jendearekin, errua, euskal errua, eta bueno, pues horren inguruan hausnartzen, eta kasualidez izan zan batek komentatu zula, eta zergatik ari dira Olagarruaren inguruan hitz egiten, eta zeske han dirudienez Olagarruaren tentakuluei errua deitzen diete. Orduan batek konfunditu intzun, eta uste zenun pulpai buruz ari ginela, eta total ezetz. Orduan, bueno, hortikan hasi ginen garatzen Olagarruaren kontzeptua edo Olagarruaren obra. Eta azken batean da, saiakera bat, gera 3 aktore, jungo gerala, tokatzen zaigun herri horretara, bertako erruak askatzera, garbitzera, ezabatzera, eta izango da, saiakera konstante bat helburu hori lortzeko. Lortuko dugu, ez dakit, ikusi marko da, hortarako. Eta, bueno, gera 3 personalidade desberdin, hori nik uste obran ere ikusten dela, eta esango nuke saiakera dela zerbait divertigarria. Hau bastante argi geneukan, zen erruaren kontzeptua bastante pixutxua da, berez? Eta, bueno, pues, nahi genuen zerbait divertigarriagoa izatea. Prozesua etzan izan hain divertigarria, esan nahi dezen azken batean erruak atrabesatu inbartzaitu horri buruz hitz egin ahal izateko, baina oso interesgarria izan da. Oso interesgarria izan da hausnarketa hori. Eta obran agertzen diren erru horiek zeintzuk dira? Dira alde batzutan guriak, izan daiteke 3 aktore onak edo eta guri inguruan zerbaitek atentzu ditu diguna, eta baita ere, Zumaian, elkarrizketatu genituen jendiaren hausnarketak, eta horiek, bai, beraie. Eta gero ere, igual, euskal herritarraren erruak, baina hori ere oso ambiguoa da. Orduan, nik nahiago esatea direla gehiago guriak direnak, eta gure inguruarengatik jaso ditugunak, hobeto esan. Eta nola egin zenuten prozesu hori erruak ateratzeko, ez zen erraza izango, ez? Ez, zan bat erreza izan,
Zeren gauza batzuk igual oso horreiz identifikatzen ditugu, eta beste batzuk deixente kostatzen zaizkigu. Baina hori izan ziren oso importanteak Amankai Gaztañaga eta Iraia Elias. Eta bueno, beraiek ja Zumaitikan ekartzen genuen materialarekin eta bar, bueno, pues ariketa desberdinen bitartez, pues sortu genitun pieza desberdinak. Eta hor aritu ginen. Azken batean gero, zuk ateratzen dituzu gauzak, baina gero ez dezu zertan den erabiltzen, ez modu horretan eta ez informazio horretan. Esan nahi dut, sorkuntzak eta holtzak daukan abantaiarik handiena da, zure ni hori transformatu zenezakela metafora edo eta historia batetan, ezta? Orduan, bueno, hori, baina bai, prozesua izan zen bastante nekeza, baina ondo, osea, nik uste garrantzitsua dela hortikan pasatzea, bai. Eta orain prest dagoela, zeintzuk dira honen helburuak edo zein da helarazi nahi duzuen mezua? Bueno, nik uste ez dagoela mezu zehatzik, bueno, nik uste gehiago dela, hola, denborarekin begiratuta, nik uste gehiago dela bat, erruak garbitzeko saiakera bat, eta gero, eta da nire iritzi pertsonala, igual maitanek eta olatzek beste zerbait pentsatzen dute, baina azken batean, nik konturatu naiz errua, azken batean dela mekanismo bat oso opresorea. Erruak gaur egun ulertzen dugun bezala, honek ez du esan nahi, ez daukagunik ardurarik eta ez daukagunik zearik. Baina bai da zerbait asko blokeatzen zaituna, batzutan ere ez dena sikiera zuria, baizik eta ezarri dizutena, hor badago Joseba Sarrienaindiaren poema bat ere, ezkendu niri errua, eta azken batean da, zein puntaraino, ni naitzen errudun, zerbait geizki egin dudalako, edo ni naitzen errudun nire existentziagatik, ez? Orduan, azken batean, ez dugu helburu batetara eramaten obra, ez dago konklusio bat, zen azken batean da oso gai zabala, baina niretzat izan da oso prozesu interesgarria konturatzeko zein puntutaraino benetan izen errudun. Zerbait gaizki egin dudalako edo ez. Orduan izan da niretzat prozesu askatzaile bat. Alibio handiarekin eta esateko, bueno, a ber, pues igual naiz del todo erruduna sentimendu humanoak ditu dalako, ezta? Hori da nire konklusioa. Ez dakit obraren konklusioa hori da, Obrarena da saiakera bat. Bai. Eta obra ze espaziotan gauzatzen da, osea, nola agertzen dira hor erruak, non zaudete, nor zarete? Bale, obra izaten da, gu gauden lekuan. Hau da, bihar gaude Iruñan. Bertan gaude, bertako antzokian gaude, eta bueno, pues, helburua da, bertako erruak askatzea, edo ezabatzea. Hor, aldi berean dago, egongo da metafora bat, arrantzale eta olagarru baten istorioa. Egongo dira, ez, azken batean gera gu, saiakera izan batzuk pixkat errealagoak izan daitezkenak, beste batzuk bastante fantasiosoak direnak, hor nahiz eta gu izan gure izenarekin bakoitzak dauzkagu gure estiloak. Adibidez, olatzen pertsonaia gehiago dago, bueno, Nina Toronea errua txikitzera, nire pertsonaia gehiago da Nina Toronea errua koloreztatu eta fantasia gehiagora, eta Maitanaren pertsonaia gehiago da, nator errua garbitzera, baina azken batean, denok oso identifikatzen dugun gure inseguridade puntutxo horrekin, ez? Dela bastante humanoa eta dela oso guk baita ere. Orduan, iristen geha aurrea, eta jungo gera, saiatu gera arropan planteatzen erdi arrantzale traje, erdi langile traje bat, ez? Gugoaz lanera, neatorregia lanera. Eta hortikan hasiko gera. Eta saiakerak esati dizut direla, ingo dugu
crossfit antzeko movida bat, claro, eske dena da absurdoa eta komedia. Orduan, claro, gero dago relato bat, olatze kontatzen duna oso polita, bueno, pues berak hasiera batean sortu zuen historia batekin, ba gero eduki dugu, bete gertan zait berdina, izena jun egiten zaizkit. Maialen Diez, dela Iruñeko neska bat, eta berak egin digu dramaturgia. Orduan, bera ere egontzan egun horietan, eta egin zuen azken batean denak txukundu eta osatu. Eta orduan, pues, daude historia, monologoak, hausnarketak, baita ere telebista konkursoa dago, de repente. Gero Maitanek ere edukiko du momentu bat ere, bueno, hausnarketa batean, bueno, poetikoa dena, baina niri asko gustatzen zaidana, orduan, bueno, ba, ez dut kontatu nahi, asko, ere ez da, baina, bueno. Eta zergatik erabaki duzue komedia bat egitea gai intentxo bateri buruz? Bai, bueno, zeren, bueno, hau da nire iritzia, iruditzen zait, bueno, hasteko komediak ez du esan nahi zerbait banala denik, bueno, daude komedia forma asko, baina guk egiten dugu komedia bat hasteko gaiak atrabesatzen gaitulako. Hau da, badakigulako zeri buruz hitz egiten ari geran. Eta gero zergatik komedia, bueno, gaia hain ja bastante serioa da, eta batzutan igual ez dugu behar, azken batean da kodigo bat, kontatzeko forma bat. Eta batzutan igual gaiak nahiko serioak dira, seriotasun gehiago gehitzeko. Horrek ez du esan nahi, esaten dugun hori garrantzitsua ez denik, simplemente aldatzen dugu kodigoa. Eta, bueno, non egon zarete, noiz estrenatu zen obra, non egon zarete hau antzesten? Ba, estrenatu zen otsailan, 2024ko otsailaren erdialdean, ez gogoratzen orain, 12-13, hor buelta hortan, Zumaian, bertan, eta gero, ba, egon gera, ba, 16 bolo edo izan ditugu, ba, ez dakit, orain ja naiz gogoratzen, beti gertatzen zen berdina, baina, ba, egon gera beran, egon gera, egon gera inbeste legutan, naiz dela ez da gogoratzen une egon geran. Euskal Herriko leku askotan, azken batean egon gera udalbiltzaren baitan parte hartzen duten udalerri horietan. Eta gaude oso eskertuak, zeren baitaren beka honek ahalbidetu du, igual hasiera batean antzerkia iritsiko etzen udalerri horietara, antzerkia, euskerazko antzerkia iristea. Baina, bueno, ekakit Munitibar, Bizkaiko herritxo batzu, Gipuzkoan egon gera... hau beti gertatzen zait, gero galdetzen diazute eta idatziko nizuke lista guztia, baina... Eta oraindik geratzen zaizkizue? Bueno, ja orain gutxi geratzen zaizkigu, geratzen zaigu Zaldibi eta Mutriku. Zaldibikoa da azaroaren 17an edo igandea da, eta Mutrikukoa da abenduak 1. Eta gero ja printzipioz amaitzen da. Gure helburua da saltzen jarraitzea, gure helburua da honi pixkatxo bat aukera bat ematea, eta bueno, irautea iraundu behar duen denbora gehiena. Eta momentuz, egon zarete lekuetan, zer moduz joan da harrera? Nik uste jendiaren harrera bastante ona izan dela. Gero da betikoa, igual zerbait jendiaritzei gustatu, pues igual ez ditu esaten aurpegira, ez? Eta ez dakizu, baina, bueno, nik jaso dudan feedbacka orokorrean da, jendiak bastante ondo pasadula, eta bueno, gustora ikusi dula, eta hau bai esan dudala pasazaiola bastante azkar. Egia da obra, ordubeteko obra bat dela, ere ez dela obra oso luzea, baina inkluso horren barruan, jendiak bastante ondo gustora ikusi dula, bai. Nire antzerki gintzako kolegei galdetu nien, eta bueno, batzuk egin zeaten feedback teknikoagoa. Baina, bueno, hori beti ondo dago, horrela ikasten da, eta holaxe, baina orokorrean nik uste, bai, jendiak ondo pasadula, eta de hecho, hau gertatu izan da, gerora, herri batzuetan, claro, pues antzokia da bertako lokala, ez? Orduan, pues geratzen dira, inkluso horren inguruan hitz egiten, eta hasten dira hitz egiten, anekdota kontatzen, orduan, begira, hortarako balio izan baldin badu,
gu pozik. Osea, debatea ere gero sortzen da hor, ez? Bai, zen azken batean, batzutan kontatzen ditugun anekdotatxoak igual dira oso realak. Eta, karo, igual daude kamuflatuak beste estilo batean, baina batzuen memoriara goaz, azken batean direlako gure memoriak. Eta, pues igual, ez, jo, ta hau, ez daki zer, eta hau, bai, ostras, bani egun hortan hor neon, edo, jo, bai, egia da, errua, zein puntaraino, aurrekoan egin genuen iruritan egon ginen, eta bertan gero geratu zen kuadrilla bat, eta hor hontzien, erratu luxutxo bat hitz egiten gaiaren bueltan, orduan, ba, begira, jazta, azken batean batzutan ez, obrak edo sorkuntzak ez dut zertan konklusio bat eskaini, baizik eta igual galdera bat, orduan, jazta, bakoitzari iritsi bartzaion lekura eta listo. Eta zuek sortu zenutenean obra pentsatzen zenuten profil konkretu batean edo orokorrean? Ez, a ber, ez genuen pentsatzen ezertan, bastante lan izan zen, ba, igual, hiru buru horiek kohesionatzea, baina denak azken batean, bagera perfil batetakoak, hau da, kasu honetan, hiruak gera euskaldunak, hiruak gera euskaliztunak, hiruak daukagu Euskal Herriarekiko maitasuna, hiruak emakumeak gera, adintarte, pues igual olatz da helduena, eta gero maitan eta biok, gutxi gora bera, kinta antzekoak gera, baina aldi berean errealitate da ezberdinetakoak, hau da, bera Nafarra da, eta ni Gipuzkoarra. Eta naiz eta generazio aldetikan ez oso urruti egon, badaude aldaketa batzuk. Orduan, bueno, egia da, pues igual, 20 urteko gazte batek edo 15 urteko gazte batek gauza asko ez zitula ulertuko. Aldiz 50 urteko batek edo 40 urteko batek, bai. Baina, bueno, gaztek ikusi dute batzuk, gure lagun gazte batzuk ikusi dute, eta, bueno, gauza batzuk ere beraiei eragiten diete, naiz eta igual ez izan, pues igual, gauza historikoak, ezik eta beste gauza batzuk, ez direnak hain historia, ez? Baina ez dut nahi errealitatea ez direnik, orduan bueno. Euskeraz dakien norbait, hori argi dago, zer bestela obra ez du ulertuko, orduan gure perfila euskaldunak. Da, bai. Eta obra hasi baino lehen, edo antzesten hasi baino lehen, zer da espero zenutena, eta zer da orain behin eginda, antzestu baino lehen espero duzuena, adibidez biharko egunara begira? Bai, bueno, guk beti espero duguna da ondo ateratzea dena, ez? Azken batean, eta gustora gotea, eta hau da oso garrantzitsua gu hirurok ondo pasatzea egiten. Zeren batzutan ere estresa hor dago, urduritasunak daude, eta bueno, pues horri biltzen gera, ez? Helburua da ondo pasatzea, bai publikoak, baina bereziki guk. Zeren guk ondo pasatzen bali badugu, publikoak hori jasotzen du. Eta hau antzerkien abantaila eta desabantaila da, oso sintzeroa dela, zen publiko dago hor erreala da, eta zure lana ikusten da, ezin dezu ezkutatu. Eta zer espero dugun Iruñan? A ber, nik behin eskatuta beteta egotea, antzokia, baina egia da, bueno, errealitatea ez dela hain erresa. Ez dela hain erresa, eta ez bakarrik gure obretan, orokorrean, antzerkian, baina baritzen ari gerala, gerotz eta jende gutxiago doala antzokietara. Eta egia da, Nafarroan, suposatzen da, errealitatea desberdina izango dela, eta ziurrenik ere zailago izango dela, baina euskeraz egiten diren antzerkiek zailtasuna handiagoa daukate, ez? Eta azken batean dira erabakiak, guk erabakitzen dugu euskeraz sortzea, guk erabakitzen dugu euskal sorkuntzari gure zatitxoa eskaintzera, azken batean guk ere hortan sinisten dugulako. Eta, zer gustatuko litzaidake, konsumitzea gehiago, ezta? Konsumitzea gehiago. Eta helburua, hori da.
Eta zu, behin obra hau antzezten bukatzerakoan, ze plan dituzu? Dato, bustakit, hori bai, begira, apuntatu naiz, dramaturgia da, idazketara. Azken batean honek ere ikusi, nik beti izan naiz gehiago, eman niri testua, eta ingoet horrekin, ez? Edo gehiago aktore lanetan aritu naiz, eta igual bai interesatzen didana da idazten pixkat ikastea. Orduan, dramaturgiara apuntatu naiz, eta, nik ekainera arte lana daukat irakasle bezala antzerki eskoletan, orduan, orain dauzkat burua usteak, venga, ikasi testua, venga, orduan nire plana, ekainera arte, fijoa da, venga, irakasle baten lana suposatzen dut, eta zer gustatuko litzaidake, sortzea, hau da, igual jartzea ni beste lekuan, ezagit, baina dramaturgiara apuntatu naiz, baita ere nire burua pixkatxo bat ere forzatzeko eta ikasteko, orduan, hori da nire planak, eta etortzen den guztia, esku zabalekin jasotzea. Osea, sorkuntza lan horietan trebatzeko postua egingo zu, ez? Bai, oraingoz bai, igual bendikan urte betera berriro elkartzen balin bagera, igual beste leku batean nago, hori ez dakit, eta listo, baina bai, igual hori da nire helburua. Bueno, Nerea, ikusiko dugu, non bukatzen duzun azkenean, eta ea zer moduz bihar antzerkia ikusiko dugu. Mi esker zuen gonbidapenagatik eta guri ere zabalketa honetan laguntzeagatik. Eta gonbidatzen zaituztegu mundu guztia, sarrerak oso erreiz daude eskuragarri eta Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7:00 Olagarroa. Bueno, hemendik luzatzen dugu gonbidapena, ea jende animatzen den, eta zuri eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Ez horregatik, plazer bat. Ondo segi, Nerea. Agur. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.